Duela astebete galdutako bi positiboak Alavesek Gal estadiumean berreskuratu ditu gaur arratsaldean eta honen bestez bidea apur bat zuzendu egin du. Partidu hasieran ikusleek bi talde hauek mendizorrotzan duela 5 hilabete jokatutako partidu historiko hura gogoan izan dute, baina gaur hori gogoarekin geratu dira. Gasteizen 13 gol ikusi ahal izan baziren, gaur Irunen bakarra ikusi da. Hasierako minutuetan, irundarrak gola lortu asmoz eta protagonista nagusia jokaldi guztietan bezala Manu Urbieta. Kanpoko jaurtiketetan eraman baitu Real Unionek arriskua. Hala ere, aukerarik garbienak Txutxe Arangurinen taldeak izan ditu. Irudiotan, Mujikak sekulako aukera paregabea galduko du Legorbururen aurrean. Esan behar da, jokaldi horretan, Legorburu atezaina bikain ibili dela. Hala ere, Gonzalo Arkonadaren mutilek ez dute etxi, eta izan dituzte aukera batzuk, eta ikusi ahal izango zuen bezala, Joseba Arregiren jaurtiketa hori mantxo Titoren eskuetara joango da. Hala ere, 42. minutuan etorri da Alavesen gola, eta golegilea nola ez, Santi Castillejo, liga hontako pitxitxia, eta gaur aurrelari nafarrak 20. gola lortu du. Hor duzue errepikaldia. Aitor Arregik alboko sakea egin, Ibanek buruz atzerutz bidaliko du baloia, eta hor egongo da Santi Castillejo buruz baita ere baloia saretara eramateko. Pozik Nafarra denboraldi bikaina burutzen ari da. Eta atxeden aldira joan aurretik Joseba Agirrek partiduko aukerarik garbina huts egin du. Legorbururen aurrean bakarrik zegoenean, Ortuellakoak baloiari efektu larri eman dio eta honen bestez baloia kanpora joan da. Huts eta beteko emaitzarekin jokalariak atxeden aldira. Eta berehala izan du aukera Alavesek 2. gola lortzeko, baina Alexen jaurtiketa horri erantzun bikaina eman dio Legorburu atezainak. Irundarren atezainak gaur partidu bikaina burutu du eta bera izan da taldeko jokalaririk onena. Gonzalo Arkonadaren mutilak berdinketana izan dute, eta aukera batzuk ere izan dituzte, baina ez oso argiak. Gaur erabat argi geratu da Real Union ez dela duela 5 hilabetekoa. Eta irudioetan partiduko jokaldirik politena, Kodinak eta Mujikak bat biko egin, baina Mujikaren erdirak eta ez da ez ona izan. Real Unionek ez du etxi, baina azken metrotan ez da fin ibili eta ezin izan du gainditu Arabarren defentsa. Gaurkoan Txutxe Arangurinen atzealdea bikain ibili da. Aurrekaldeak ostera larregi barkatu du, aukera ugari izan ditu, baina bakarrean asmatu du. 19. minutuan etorri da, partiduko jokaldirik eztabaidagarriena. Arabarrek jokaldi honetan gola eskatu baitute. Ikus dezagun beste ikuspuntu batetik. Badirudi Legorburuk ate barrutik ataratzen duela baloia, eta honen bestez, esan daiteke, epailak huts egin duela. Irundarren azken aukera Donostik izan du falta jaurtiketa honetan, baina Titok erantzun bikaina eman dio Donostiren jaurtiketari, eta honen bestez, partidu amaierara heldu da. Alavesek garaipen justua lortu du, eta badirudi bidea apur bat zuzendu egin duela. Real Union ostera argi geratu da ez dela liga hasierakoa.